Kaixo. Kaixo. Bale, eta maita bederatzi. Tori. Nei dituzu leko etxabat? Ez, asko gutxetzen dute. Baina hori berezinta gainera oso merkeak dira. Bai, baina diru zitxo egiten badugu oso merkeak dira. Baina diru hori kutsatzeko da. Eta gainera, gero, gu eta gure munduak oso garezki ordeinduko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur.